Kaixo, Pekeña Habana edo Habana txikia deitzen dioten inguruan gaude, Miami-Dade. Hemen, herritarren 85% hispanoa edo kubatar amerikarra da, eta gehiengo handia orain arte errepublikarra izan da. Duela 4 urte, hemen, Trumpek garaipen handia lortu zuen. Urteak joan ala ordea aldatzen doa, eta egun gero eta gehiago dira demokraten aldera lerratzen direnak, batez ere gazteen artean. Ez diote zentzurik ikusten Kubaren kontrako baimenduari, eta hori askatzea, altxatzea eskatzen dute. Aldiz, handik iesean etorritakoek, adinez, nagusiagoa direnek, baimenduari eustea eskatzen dute, eta horregatik Trumpen aldekoagoak dira. Azken hilabeteetan ordea, Bidenen aldeko sostengua igoz doa hemen, Pekeña Habanan. Duela hilabete egindako inkesta baten arabera, Trumpek botoen 161% lortuko lituzke hauteskunde egunean, eta Bidenek 138%. Mugimenduak ere islatzen du Bidenen gorakada. Bada mugimendu bat kubatar amerikarrak Bidenen alde haren aldeko botoa eskatzen ari direnak. Eta haien arabera asko dira inkestetan pentsatzen dutena esaten ez dutenak, baina demokraten alde bozkatzeko asmoa dutenak. Astebete barru ikusiko da zer gertatuko den hemen. Habana txikian. Ondo izan.